Errepublika, Kristo aurreko 509, Kristo aurreko 27. Kristo aurreko 509 urtean, herriak azken errege etruskoa, Tarquinio Superbo, tronutik kendu zuten, tirano baten moduan gobernatzen baitzuen, eta Erroma errepublika bihurtu zen. Errepublika berria oligarkia gisa antolatu zen, aristokraziako familien gutxiengoak, patrizioak kontrolatuta. Hau da, Erromaren sortzaileen ondorengoak eta lurren haziendaren jabeak. Plebeioak talde ugariena ziren, nekazariak, merkatariak eta artisauak. Ez zuten eskubide politikorik, baina zergak ordaindu behar zituzten, bai eta armadan jardun ere. Kristo aurreko 5. eta 4. mendeen artean, plebeioak patrizioekin borrokan aritu ziren, berdintasun politikoa lortzearren. Ordezkari bat, plebearen tribunoa, hautatzeko eta, geroago, bozkatzeko eskubidea lortu zuten. Une horretatik aurrera, Erromako hiritar guztiek eskubide politiko berdinak izan zituzten.